Egunon, atzo arrasaldean Robertok deitu zidan etxera, gauza larri bat zegoela, esateko eta pentsatu nuen, marroi bat izanen da. Eta, bueno, erantzian bai patxi etzegoela on etortzeko, eri dagoela ez eri handi, erisko. Eta, bueno, orduan nik irakurri eginen dut luze xamarra delako eta PowerPointak izango dituzu hor ikusteko. Eta aleginduko naiz lasai irakurtzen, ongi ahoskatzen, itzultzaileekan lana ongi edo egin dezaten. Ezaguna da euskaraz esaera edo erranairu hau. Atzeak erakusten du aurrea nola dantzatu. Lehen aldiz hori jaulki zuena etzen segurazki onomastikan pentsatzen ari. Are gutiago noizbait euskaltzaindiaren barneko onomastika batzordean jardunbidean aritzeko. Halarik ere ederki datorkigu guri izenez diardukagularik. Egia da kritika gehiagoenetan errek iskalgarria beti izan dugula eta gero ere izanen dugula onomastikaren arloan zer ere erabakitzen baitugu euskaltzaindian, nola ere jokatzen baitugu, kanpoan bai baitira frankotiratzaile gogotsu batzuk igitzen den zeinai hegaztiri tiro egiteko aierrak daudenak. Ez dira funtsezko gauzarik egiteko gai, eta holakoetan agitu oiden moldean, besterenaren aurka jo behar. Egia da oro bat, gerok ere anitz aldiz merezimendurik aski geurenatu dugula kritikak jasotzeko. Talde lana ez da nire iritzian erraza, izan baitira lan egiteko handirik ez dutenak, tarte hon bat ematera elkartzen zirenak, edo gaitzerdi, borondate ona bai, baina batzordeko laneko astirik ez, eta betarik ez zeukatenak. Txostenak egiteko abagunerik harrapatzen ez zutenak, lanez lepo egoten baitziren iduriz itoak. Bestalde, zenbaitek egoa, atxerik gabeko egoa, igoa ukandugu arduraizko, geure atera nahi aitzina kostatzen dena kosta. Ezin etorkorrak izan, eta horixe behar da, behar ere taldean txukun aritzeko. Jende prestu eta prestatua, lan egiteko gertu dagoena, besteen iritziak ulertzera enseatu eta makurtzen direnak. Egoskorrak ezagutu ditugu, kalakan ibilizaleak ere bai, hitz eta pitz, elek aritzeko eraberik ez zutenak, baina lanari lotzeko izukor ikaragarriak zirenak. Jarrapatak, gauzak zalapartaka eta nolanaika egiten zituztenak, eta soberan edo soberakin ukan ditugu olakoak. Lurreran adin. Gibelak gauzak nola ez diren egin behar erakutsi digu. Ez dakit ikasi dugun, gerla itzineko denbora haietan, behiala Nafarroko eta egun Arabakoa den guardia ezagunaren euskarazko izena, bihasteri zela gogoak eman zion norbaiti, eta larxe erran eta idatzi. Gero jakina bihasteri izatekotzere binaspreren izenaren aldaera zenbait zatekeela ikusi genuen, baita giri oinarri handirik etzuela ere. Hamarkada batzuk geroago, Mitxelenak aipatzen duen 40 aspergarri igaro eta norbaiti Nafarroko herriberako hiriburuan izena muskaria zela otu zitzaion. Antzinateko testuren batean azaltzen zelako, ohartu gabe erdarazko moskera, abaroa, gorkua, deitzen den horren aldaera zaharra besterik etzela. Besteren bati aspaldi iga eta geroztik baita euskal mikrotoponimean ere iga lekukotzen den oronimoren zinezko euskal izena elomendizela begitan du zitzaion. Igaren nondik norakoa eta noiztikakoa aztertu gabe biztan da. Haize errazaegoa, hoi baita, gauza berriak asmatzea ikerketari ekitea baino. Honetarako denbora gehiegi behar baita nonbait. Eta egia da, Elo Erdaraz Monreal deitzen den herriaren euskarazko izena da. Hori segur baino seguroago da, baina mendiak ez du oraingoan deizioa herritik beretu. Transizio garaia berezizkoa izan zen euskal onomastikaren dako. Balpatean ateak eta bortak ireki ziren eta ordura arte ezin ukituzkoa zena bete beharreko bilakatu zen. Mapak, testu liburuak, errepide seinaleak eta beste idazteko eta egiteko leku bakoitzak bere euskal izen egokia behar zuen. Eta lehen bailen gainera, ni beti harritzen naiz, Mitxenaren lanak irakurririk,
hizkuntzalari handiaren zorroztasun izugarria ezagututa, nola bultzatu zituen edo onartu bederik, 1979an argi ikusi zuen Euskal Herriko udalen izendegian bestea beste, Aguilar izan berrean Arranotegi, Mañueta, Cabredo Aunztegi, Piedramilera, Miliarri, Ribaforada, Herripazuloga, eta halakoak. Ez ditutenak aipatuko luze honen zaigulako. Hauek paperean gelditu ziren gehienetan, baina atik kritika errukigabean iturbegi izan dira, gero onomastika batzordean aritu garen ondako. 1979ko lan horretan usu euskaraz dauden ereduak biltzen dira esenplutako. Berantebila, Beranturi, Genebila, Unaxuri, Uxanuri barkatu, Ribera Baja, Ribera Beitia, San Martín de Unz, Dona Martiri, Untz, Untzitibar, Urraul Goikoa, Urraul Bekoa, beste batzuetan ez dago garbi eredua zein den Arguedas Arketas, Bilatuerta Bilatorta, Zintruenigo, Zentroniko, polita da, baina bueno, hor dago. Irudi luke hauetan euskararen arau fonologikoak jarraitzen direla, 1979an bizirik etzeudunak ere. Beraz, lan horretan gero jarraitu den bidea urratu zen hain segur ere norbaitek biziki gustuko ez duena, ozen ondoko etxistukariak neutralizatu egiten dira, afrikatuaren alde beti ere. Hortxe duzue abartzuza, antzin, antsoain, Artzentales, Armainantzaz, Berbintzana, Karrantza, hauek jakina Abaltzizketa, Altzai, Altsasu, Altzo, Antzuola, Arantzazu, Bustintze, Ultzama eta bestetatik hartzen zuten eredu irudiz egoki. Beste batzuetan, izen hau benetakoari urran zen, baina ikerketa faltak ez zuen gauzak xuxen nola izan ziren ikusten uzten. Aibar, Oibarre, Ameskoa Baja, Amezkoa Behekoa, Usua, Usue. Zenbait aldiz insitu ibiltzen zen forma honetsi zen, adibidez, Aranaz, Arantza. Konparazione historia luzeko inguruetako Aranaz alde batera utzirik. Hitz bukaeran, zenbaitetan behintzat, afrikatuaren aldeko da, tezetaren aldeko autu egin zen, toponimoren aldaerak hori kasu guztietan bizirik ez bazegoen ere. Agoitz, Araitz, Biurrun Olkotz, Oloritz, Urrotz, atzizki ezaguna denean alaber, Ziritza adibidez, Etxarreranatz, Oteitza, Zabaltza, beste batzuetan ordea, Iguzkaria, hau da zeta lehen zen, arrazoi garbirik gabe, atez, gesalaz, zenbaitetan, nonbait, ordura arte egindako bilaketa eta bilketa lanak aldaera biziak aukeratzera eraman zituen batzordekideak. Hauxe gertatu zen antzadenez iparraldeko herri izen askorekin. Eta hemen dugu berranaliziaren ondorio den amaiarako zorionekoaren bedinkapena. Dasantzeren 1976ko lanak bestea beste direla, eguneroko erabilera bulkatzen zutena. Armendaritze, Azkaine, Barkoxe, Bardoze, Urepele. Nafarroko ekialdeko izenekin ere gauza bere egin zen, Eskaroze, Orontze, Uztarroze, edo Ustroze, Bidankoze, baina ez Bizkaikoekin. Hortxe ditugu Gorliz, Lemoiz, Urduliz. Zernai gisaz eta bekatu larri batzuk egin baziren ere, proposatu ziren izenetako asko ikusi dugun bezala arras egokiak ziren. Beste zenbaitetan ikerketarik egin gabez, erdarazko izena edo hurbileko aldaeraren bat hautetsi zen euskararako ere. Etimoa bera zelarik bi hizkuntzetan. Hortxe duzu Arroniz, Artaxona eta Larraona. Forma zaharren aldeko apostu ere nabaria da. Sorla da, suruzla da, ujue, uxua. Baita aldaera laburtuen aldeko ere, eta hortan Nafarroan baditugu bat baino gehiago. Otsagi, otsagabia, otsagi, olatzagutia, olazti, orbaitz eta orbaizta, eta iparraldean edo Nafarro berean Ibarrole, Ibarla, eta Lapurdiko Briskus Beskoitze, hor zaharra beraskoitzere hor dagonean.
Nola ez, aipatu hemen Bizkaian Bilbao dugula, baina Arrigorriaga konparazio batera etzen aldatu. Enaiz gehiago luzatuko honetan, gero, 90ean argi ikusi zuen Nafarroko irriziendegia etorri zen. Sasoi hartan, sartu nintzen ni batzordean Jimeno Jurioren eskariz. Artaxoarra izan baitzen lanaren zuzendaria. Artxibategian datuak bildu eta herriz-herriko ahozko formak jasotzen ibilizena. Ni bide lagun harturik. Inigo Tarrak ere, Andres eta Patxi, ibili ziren datu bilketan izendegia osatzeko. Gero, erabakiak onomastika batzordean hartu ziren kidetzat besteak beste Zierbide, Dabant, González Salazar, Orpustan, San Martin eta Satustegi zituen batzordean. Buru Enrique Kenertzen eta idazkari Jose Luis Lizundia. Ordurako Mitxelen eta Goienetxe zenduak ziren eta ez zuten nik dakidala hartutako erabakietan ikuskizunik izan. Erabaki horiek munta handikoak izan ziren Nafarroko herrien euskal izenen eta izen ofizialen kasu askotan nolakoa finkatu zutelako. Gero lehenik Matias Mujikak eta Jose Luis Mendozak 93an egurra eman zioten lanari aldez arrazoirik gabe. Eta ondoren Mikel Belaskoren txanda iritsi zen, 1996ko edizioan partikularki 1989an egileak bestelako jarrera erakusten baitu. Ni batzorren erabili ziren aldagaiak eta arrazoiak azaleratzen eta azaltzen saiatu nintzen, alferrik segurazki. Ez baitzen eginkizun aixita. Enaiz hasiko hemen, irizpideak banaka eta bederazka ikusten ez baita hori egungo gaia. Bakarrik aipatu nahi nuen eta aipatu dut, afera ongi ezaguna izan arren toponimian izaldiz eztabaida iturri izaten dela. Hainbat aldagai sartzen baitira jokoan arlo horretan, herrien izenetan bereziki. Hizkuntzagaiak dira asko, hizkuntzalariok toponimiaren lanketa eta azterketa batez ere zeregin linguistikoa dela pentsatzen eta erraten dugu, baina gizartearekin ere zuzenean loturi dago beste aldetik. Eta beraz, baita politikarekin ere. Gustatu ala ez. Ezaguna den bezala toki izenek balio simboliko handia dute, erraterako Navarra versus Nafarroa bikoteak duena hartezakegu ahotan edo hemendik kanpo lehen Mazedonia, orain Hiper Mazedonia deitzen den estatuaren eta Greziaren artean izan den ahakarra aipa daiteke. 1980ko lanean lehen ikerketa saio serio egintzela uste dut, epaile eta parte banaiz ere, artxibategiak miatu tarakatu ziren eta Nafarroko herrietan ahozko datuak ere bildu ziren, ordura arte sekula egin etzen moduan. Ondarreko hau eguna era hartara egitea ezinezko litzateke, orduan egintzen bezala alegia. Berri mailan haietako anitz hil direlako, adin handia baitzuten askok, nolanahi ere ikerketaren asimasiak izan zirela erran dezakegu. Eta geroztik saio batzuk egin badira ere, anitzez lan sakon gehiago, doktore tesi aboro behar genituzke gauzak nola diren errotik, zalantzarik gabe edo zalantza askorik gabe jakiteko. Artxibategiko lanari doakionez, mikrotoponimioak eta oikonimiak oraino ere gauza anitz azaleratu behar dizkigute. Adibidez, herritarren izenak ez dira gutxi etxe izenetan. Eta ez bairik gabe agertuko diren testuinoek ere argia ekarriko diote alorrari. Bai eta ondarreko urteotan karrikatzen ari diren dokumentu bildumek ere. Ardura leku izenen euskarazko forma zein zen xuxen jakiteko urrearen parekoak diren hoiek. Ezaguna denez, gure hizkuntzaren desagerpenak lana zaildu baitigu onomastikarioi. Euskal Herriko alderdi zabal zenbaitetan, Araban eta Nafarroan batik bat. Honek ez du erran nahi, ordea, inola ere, ahozko datuen bilketari uko egin behar zaiola. Baina garbi dago, jasoko ditugun datuak, gero eta forma ofizialek kutsatuago egonen direla. Hau, egin batean baizik ez da txarra euskararen dako. Forma ofizial horien zabalkundeak, zuzenak diren ber, hizkuntzaren normalizazioaren alde egiten baitu, biztan denez. Aipatutakoa ikerketa da, eta arauketa zuzena izan dadin, alegia ematen diren arauak ongi funtsatuak egon daitezen, ura baitezpadakoa da, ikerketa alegia. Beste gizan, bide eginen duten forma makurrak proposatu daitezkelako,
Proposatu egin dira gorago adierazieran, gero zuzentzen lanak ematen dituztenak, ikusi bezala. Gainera, bestalde ikerketak irizpidea finkatzen laguntzen digu, handizki laguntzen, gaur egun, bizirik eta zabaldurik dauden hizkuntza ezaugarriak, edota azken denboretan hala egon direnak, behiala ere bizirik eta egun baino ere edatuago zeudela erakusten eta ikusarazten digutelako. Erraterako, Sarrigurengo 1771 bateko ardatxa bidea, mikrotoponimoak lau gauza erakusten dizkigu garden erakutsi ere. Hortxe dituzu ez ditutenak irakurriko, luze eginen zaigu eta. Bide beretik, dokumentazioko aizkoak, alduatek, audikak eta ledeak, eta bere bat zaraitzun belarriz jasotako lediak argi adierazten digute euskaraz aipatu sudurkaria desagertzen zela. Hau da, azkona, aldunate, audikana eta liedena dira erdal aldaerak. Arau orokorra zela gure hizkuntzan etzela nonbaiteko zokokeria edo norbaiten zokokeria Euskal Herrian barna nonai edireten dugun erregela baizik. Bestalde, 1200 bateko zudarik, 1276ko eta 1350ko zudeirik, berandugoko zudeiri dermaua irakurketa ez guztiz argia baiesten eta berresten dute, eta 19. mendearen bukaera arteko mugeirirekin alderatzen dugunean, edo Arabako arkautirekin egiten dugunean, garbidakusago zudeire, mugeire eta arkaute formak euskara bizirik egon edo ez, erdararen eraginari zortzaizkiola. Gaztelaniaz ezaguna den bezala, amaieran i duen ondare zaharreko hitzik ez dagoelako. Joera berari zortzaio ez bairik gabe, Garzia Larragetak 1957ko agiri bilduman dakarren Ortide Zubielke, jakina den moduan egun oraino Zubielki baita. Honek erran nahi du hizkuntza ofizialaren oldeak edo administrazioarenak nahiago bada, toponimoen bukaerako i ireki eta e bilakatzaren alde egiten zuela, eta beste horren beste agitzen zen gure toki izenetan usaiakoa den akabailako u belarrarekin. Kasu honetan emaitza o izanagatik. Konfer adibidez Arabako erdarazko zoazo esan milan, Lazarragaren bakarra hartuko dut ahotan, hala ere luzaiden bada beste bat, arbanta. Arbantak, Ibaineta aldera luzaidetik oiti dagoen Gainekoleta auzo edo aurkintzako gune bat izendatzen du. Arkaitz franko diren bat. Ebakerak ez digut deus handirik argitzen. Parakusitonoa eta da toponimoa, luzaideko gehiena bezala, eta arbanta erraten da. Bertan bada urbiltegia, arbantako depositua, arbantako zokoa, arbantako zubia, arbantako erreka, eta arbantako minak. Horiek jasota daude. Aurkintza arrizua dela eta bertan aitzak, arkaitzak badirela jakiteak, pistaren bat eman dizaioke onomastikari adituari. Toponimoaren astapeneko ar hori harriren elkarketako aldaera izan daiteke, asperenik ez izateak, asko laguntzen ez badu ere. Jakina baita luzaiden harri erraten dela oraino. Zernai gisaz asperenaren erabilera maldan behera doa eta gainera toponimian toki izen baten osagai batek jatorrizko leksemarekiko lotura galtzen duenean, edo toponimo osoak ibiltzearen bortxaz hastean zuen gardentasuna galtzen duenean iluntzen dela. Ulergaitz eta are ulertezin bihurtzen da hiztunaren dako. Taize da egoera horretan asperena lekutzea eta soinu aldaketa edo galera zenbait izatea. Legarri txusitik lehasusi eman da luzaiden berean. Arbantaren kasuan ez da ikerketa handirik egin beharraren nondikakoaren berri izateko. Baina ikertzea nahitezkoa da, beste gizan egun ibiltzen den aldaera evoluzionatua honetzi beste biderik ez genukelako. Eta ziurrenik ez da hori jokamolderik egokiena. Izan ere, onomastikaren egin beharra da, toponimoaren bat arautu nahi delarik, haren historia ezagutzea. Nola dokumentatzen den asmentan, nola evoluzionatu duen gero eta zer bilakatu den ondarrean. Leku izen bakoitzean, gure kultura ondarearen zatitxo bat ezkutatzen delako. Urre gorria baliz bezala, atxiki
eta hartatu behar duguna. Toponimoak zer izendatzen duen jakitea ere munta handikoa da. Hau da, dermio nolako den eta arbantaren kasuan bezala, harriri baden edo ez jakitea. Gainera, ikerketatik ez toponimo bakarrenetik biztan da, eta arautu beharretik sortzen dira erreposki, onomastikariondako hain garrantzizkoa diren irizpideak, gure onimoei merezi duten duintasuna ematen dietenak. Erraterako, etxarri aranazko, mendietan norbaitek paratu duen kostuelgo iturrile, bide seinaleak egiten ez duena. Hola, hasiz gero, hizkuntza idatzirako ere, iturrila, iturrixa, iturrixe, iturrii, turria, turrie, eta beste 11 hola onetsi behar genituzkelako Euskal Herrian gaindi. Aztertzen ari garen toki izena dela eta arbanda eta arbandieta formak azaltzen zaizkigu 1889an, La Esperanza meategia erregistratzeko egin txostenean. Bukaera horiek ikusirik, arrisko gelditzen da eta leku ugaritasunezko berrekailua dugula toponimoan. Noiz laburtua, arbanda, noiz laburtu gabe, arbandieta, egungo arbanta, derragun bidenabar, bien arteko uztardura edo erdiko urratsa dela dirudi. Meategien dokumentuak aragatzen jarraitzen badugu ikusiko dugu, ia mende erdia lehenago, 1850an, xede berarekin izkiratu txostenetan halako bat ageri dela. Bi ageri dela, baina bat irakorriko dizuet. Que se halla una mina de hierro sin demarcar que en lo sucesivo se conocerá bajo el nombre de la Antigua. Cita en el monte de Arburuandieta y paraje llamado La Ardierreka. Hortaz, toponimoaren etimologia ia guztiz garbi gelditzen da, ikerketa pixka bat edo puixka bat eginda. Harria, buru, goitiko alderdia, gaineko alderdia, handia ejektiboa eta leku ugaritasunezko berrekailua edo. Gero arautzaileak gibelera noraino joan behar duen trenkatu behar du. Herria oraino euskalduna den edo ez den aintzat harturik, beste direla hots erabaki behar du aldaera araututzat egungo arbanta hautetsi berden, 89ko arbandara edo arbandietara itzuli berden, edo etimotik hurbilago dagoen Arburuandieta horren aspaldikora jo berden. Horre, onomastikariak lan hori egin berdu. Beste aukera da Arburuandieta dokumentatu gabea hautatzea, etimologia ustez behintzat argia eta garbia delako. Hala baina, oraindik ez dakigu 1850 eta 1900 tarte horretan gauzak nola ziren. Badaiteke Arburuandieta dokumentuetan baizik atxikitzen etzen forma izatea. Eta orduko ahoz jendeak gehien bat arbandieta erratea. Edo biak batean bizirik egotea alegia diformismo izatea, bi formako. Baina ez dakigu alazenetz. Arburuandieta forma etimologikoagoa bazter utzi beharko genukela dirudi. Etimologia ustez behintzat argia dela erran dugu. Eta hala da argia da, baina neurri batean bakarrik ez guztiz. Orain ikusi dugun moldean. Seguru egoteko ikerketa sakona egin beharra dago, sakonagoa. Luzaideko eta inguruetako toponimia zaharraren berri jakin behar dugu. Eta inguruetako diogu Nafarroa garaia, Nafarroa beretik politikoki bereizi zenez geroztik, Luzaideren eta banka, herri berrizkoa dago, Lasa Uarte Garazi, eta Arnegiren arteko muga behin baino gehiotan aldatu direlako. Gehienetan Luzaideko udalerriaren, luze laburraren eta einaren kalterako. Agian miaturik ikusten dugu Arburu, Franko errepikatzen dela han eta hemen. Bide ederragua arburua, arburu ederra, bankan mendikoz eta arburua bereia, utziko ditute adibideak alde batera. Hortxe dituzue arburuaren adibideak. Horietaz landara, erroi arburua zegoen Luzaiden 1313an. Gero badira errearburu, errealburu, arburu eta egiluz gaineko arburu eta badaukagu mugako Nafarroko herrian. Honek guztiak susmarazten digu, egia erran susmotik arata doa gure pentsaketa, arburu hori ez dela egun Luzaiden ibiltzen den peña errateko galdutako euskarazko hitza besterik. Erran bezala, aipatu aurkintza horietan guztietan badira harriak, haitzak, eta gainera peñaren eta arbururen arteko zubitzat,
Satrustegik bildu zuen Luzaideko Peñaburu toponimoa ekar daiteke ona. Arroazarroak zioen Arbandigaina edo Arboandigaina ere bildu zuela, etorkiz iduriduenez Arburuandigaina dena. Honekin bukatzeko bi ohar egin nahi nituzke. Batetik, Euskaltzaindien hiztegian, orotariko euskal hiztegian jasotzen den lehen arburu hori, agertzen delako bakarrik, arkitekturarekin zerikusia duena. Ez Toribio Etxeberriak Eibarren bildu zuen arburu, peñasko, eta bigarrena azentuaren bilakaera aztertzeko tenorean, Luzaideko arbanta interesgarria dela nabarmendu nahi nuke, oinarrian arburu handieta dagoela irudi baitu, eta hau erkatzen du gainekoletatik atera den ganikolta eta lezetatik atera den leztarekin. Azentua jartzen ditu, beraz, irakurri ditut esaten dien bezala. Egindako ikerketatik ateratzen diren datuek ardura gauzak xuxen nola diren argitzen digute, fonologiatik lekora ere. Morfologiaren eremuan, gorago, ardatza bidea genuela azaldu dugu, hots adlatiboren marka toki zen bereziekin azela ez era. Gauza berbera erakusten digu Arakilen dokumentatzen den 1724ko etxarrena bidea, odonimoak, egun etxarrena bidea idatziko genukenak, hau da, egiarretatik ondoan den etxarren herrira zijoan bidea izendatzen dutenak. Hemen ere ikusten deneran hautsa eranzten zitzaion oinarriari, ez era. Aspaldiko datua izanagatik ere Zufian, 13. mendean lekukotzen den Horti Zufiko antroponimoak, garbi uzten du, zalantza artekarik batere gabe, Allingo herriaren izenaren bukaerako A hori minus A hori, jantzi erantzikoa zela, artikulua alegia. Zufia berez ondoko zubielkin daukagun zubi izen arrunta eta A artikula besterik ez baita, eskualde honetatik Araba aldera gauzatu zen, edo zehazkiago Arabaldean burutu eta onaino iritsi zen bokalarteko B, bokalarteko F aldakuntza ohikoaren erakusgarri bikaina. Hortaz, datu bakarra izan da ere, aski argia da eta arautzean Zufia minusa eman behar dela frogatzen du. Dudarako zirrikiturik txipiena izan gabe, utzi gabe. Morfologiaren mailakoa da halaber, fonologiarekin esteka zuzen edukirik ere Semera erasungo, Dota obanosko, Domeka nabazko, Garzia eusko eta Lope oskozko antroponimoek ematen diguten informazioa. Konsonante ondoan izen berezietan erik etzela sartzen erakusten duena. Hau egun aintzat hartu behar genuke arauak emateko garaian, erabilera finkatzeko denboran, orain idur baitu olakoetan beti tartekatu behar dela. Nafarroa gehieneko erabilera tradizioko oraino alkozko, aztango, eratsungo, iraizozko, muskizko, obanosko, oskozko izan arren, eta ez alkozeko, baztaneko, eratsuneko, iraizoitzeko, muskitzeko, obanoseko, oskozeko. Toponimia nagusia eta mikrotoponimia ukituko ditut. Orain, hain aberatsat interesgarria den oikonimiara joko dut. Arlo honetan ere etxe izenak arautu nahi direnean, ikerketa egitea, artxibategietako eta ahozko datua biltzea, hil ala biziko izaten da. Baitezpadakoa, zangoa barreneraino sartu nahiz bada bederik. Goizuetako bi adibide aipatuko ditut. Jandene eta maingene etxe izenak. Ez dakit ongi ahoskatu dudan, hori patxi gerren du gero. Ikusten deneran, biek ene dute amaieran, dudarik gabe, enea bukaera ezagun luzeagotik atera den forma. Oinarriari dagokionez beste daturik ez bageneuka pentsa genezake, lehenean menturaz joan dugula, baina zaila lizeiuke tarteko de hori zer den igartzea, eta bigarrenean behar bada maingu, errena, dugula edo goizuetako bereko elea ibiliz, urguna, dagoela hots astean maingoaren etxea, gertaziteken hori. Baina handik edo hemendik ikertzeko denbora erdietz bageneza, ikus genezake lehena 1633an Juan de Aranorena dela eta bigarrenaren oinetxea zen Karrikako etxea.
Maingene deizioak egun baserriaren izenean baizik ez du iraun. Mari Joan Gorena zela 17. gizaldean zehar. Alegia, lehenean Juan ebakia goizuetan ondareko hitz gehienetan ohikoa den soinu palatalerekin. Jabe, jai, jaio, jakin, jan, jeki, jetxi, jon, jokatu, joan. Ponte izena, izan genuke erdarazko de preposizioa eta goizueta ondoko Arano herriaren izena genituela. Hau da, Juan de Aranorena. Etxea goratu zuena, seguruenik herri horretako zelako, edo haren arbasoren bat handik heldu zelako. Bigarrenean berriz, Maria Joango hipokoristikoa dugu, gaztelaniaz Juanita, erran genezakena, eta bietan genitiboren ondarkia eta A artikulua oi bezala. Hortaz, erran dezakegu ikerketaren behar eta premia gorria eguzkiaren argia baino argiago ageri dela herri bateko etxe izenak arautu nahi ditugunean. Gero egia da, arautzaile ikertzaileak edo ikertzaile arautzaileak aldaera zahar osoa eta egungo aldaera evoluzionatua nola bateratu pentsatu beharko du. Goizuetako ikonimioaz den bezain batez, jendeak jandene eta maingene erraten jarraituko du. Eta ongi dago, baina Joan de Aranonea eta Mari Joangonea aldaera osoakoek etorrezkizko arenadun haietara itzultzea darabiltzagun irizpien arabera ez baita egokia. Udalaren paperetan izan dezakete tokia, administrazio gaietan, hain modan barkatu dagoen etxeen aitzinaldeko idazki dotore zenbaitetan, edo bietan. Hala da, guk araututzat ematen dugun formari lekutxoren bat bilatu beharko diogu. Edo zaio, aldaera evoluzionatuak usaiako baitira, eguneroko izkeran, ez baitute toki edo laguntzaren beharrik. Ez dugu denborarik hemen onomastikaren beste arloetako beste etxenplu batzuk ikusteko. Bakarrik erranen dut Ponte izenen arloa ere biziki garrantzizkoa dela, eta honetan hartzen diren erabakiek ardura eragin handia dutela gizartean. Adibidez ez da gauza bera, haizea, aritz, arkaitz, oiana eta oiane, atxerekin edo atxerik gabe idaztea, edo jokin, jone, josune eta beste, jotarekin, ilatinorekin edo grekoarekin izkiriatzea. Hauek egierran afera grafikutsa dira, baina Ponte izenak gure hizkuntza batuaren oldarrarekin bat etor daitezke, eta edo hartatik astan edo aldera daitezke nola idazten dugun. Eta hau axola duen gaia da, norbaitek lehen soan ikus ez baleza ere. Bestalde luzaz izan diren generoaren gaineko arazoak bentzutuxe daudela irudi luke. Hauetan ikerketa ez da menturaz, erabakigarriena lekuetan, naturan eta eguraldi kontuetan iturri duten Ponte izenen kasuan, Amaiur euri haize versus haizea oian versus oiana. Baina izen bai tipietan eta zerranik ez deituren munduan sartzen garenean patronimikotarik aste. Galderak, laburtuko duen zatitxo bat, galderak anitzi dira, arazoak ugaria direlako eta erantzun egoki emateko lehenik ikerketa sakona behar da. Non dauen, hementxe. Galderak anitz dira, arazoak ugaria direlako eta erantzun egoki emateko lehenik ikerketa sakona behar da. Naiz eta gero, beste askotan bezala, ikerketa hutsak arazo guztiak ez dizkigun konponduko. Onomastikariak erraterako, galdera hauek egiten aldizkio bere buruari. Ze lotura egon behar du toki izen batean oinarritu deituraren eta toki izenaren beraren artean? Hots. Eta adibidez, nola arautu behar dugu Lazkano deitura? Aski da Lazkano ematea edo Lazkaoraino joan behar dugu? Eta irazoki nola euskaratzen da? Nahikoa da irazoki ematea edo baserri izenak duen afrikatua ere berreskuratu behar dugu? Hau da, iratzoki, zer agitzen da jora juriarekin, zentu grafikoak entzearekin arranjatzen da arazoa edo deituraren erroan dauden etxin izenen forma hobetsi behar dugu, xora xuria alegia, eta zenbaitek hainbestetan idazten dugun Jimeno Jurio edo Ximeno Xurio, abizenak ongi emanak daudeola, jotakin. Eta bibliografietan egileek berek ibiltzen dituzten formak begiratu behar ditugu edo euskalera egokian eman behar ditugu, galdera da, Hilak diren edo bizirik dauden ikusi behar dugu edo ez,
Eta nola izkiriatu behar ditugu gure klasikoen deiturak? Erraterako axular zuzena da, edo atxular idatzi behar genuke, eta betolatza eta kardabarezan tokian betolatza eta kardaberatz, eta hasierako bokala galdutako rekalde, rekondo, roteta, eta besterekin zer egin, eta mujika nola idatzi behar dugu? Mujika ala musika, eta erabaki hartuz gero, egilari deitura zuzentuko diogu adibidez euskeran artikuluren bat argitaratu nahi badu, edo ez. Erran nahi dut, norbaitek, bizitu zen, idazten duenean, bizi izan zen zuzentzen badiogu, eta hauen gramatika zari da, euskaltzaindian beste norbaitek aditzak bizi izan berduela, erabaki duelako, naiz Mikel Estorenak, Elkanoko Lizarragak, Mendiburuk, Kardaberatzek, Iztuetak, Larrekok, Mitxelenak eta beste bizitu zen erabili duten. Eta naiz egun forma hori Nafarroan segurik ardurakoa den beste zenbaitek darabiltzaten rekondo edo jurio deiturak errekondo eta xurio bilakatuko ditugu ezinbestean galdera da. Hau da, norbaitek hola deitz idazten ez baditu lan atzera botako diogu? Maila banatako erabakiak dira hiztegikoak eta onomastikakoak edo maila berekoak? Erran moduan, eta honekin jakitzen dut, predikua, erran moduan galderak 11 dira, eta maiz arrapostu ez da agerikoa. Onomastikan aritzen garenok ongi dakigun moduan. Baina badakigu oro bat ikertzea, gauzak nola diren eta nola izan diren, eta hola zergatik izan diren eta diren jakitea biziki garrantzitsua dela. Deus egin baino lehen aztertu behar dela. Eta horretarako baliabideak behar direla langileak eta denbora. Bestalde lanak ezin ditugu tarrapatak egin. Aire mila demonio. Bestela lehengo huts berberak errepikatuko ditugulako. Eta gure martxa ezagututa horren arriskua bada. Onaino nire hitzak, patxirenak, galderak gehiago izan dira erantzuna baino, nolanahiko gizan, arauketan ikerketa oinarrizkoa dela argi gelditu dela uste dut. Eta horixe zen nire xedea. Alabiz, hori nirea da,